Azenario eta erremolatxa guztiak ongi etorri aspaldiko partez hogeita zazpi zapata kanalera. Falta motatzen nuen kamera, hitza eta makillajea. Falta motatzen zuen atsegin dut iruzkin eta kaleko gorazarreak. Badakizue beraz, bideo hau atsegin baldin baduzue, arpidetu, eman ok botoiari, eta segi kalean, azkeneko bideoa kriston ona, eta horrelakoak esaten. Tira, hasi gaitezen, ez dago zarautzen ondartzara joan beharrik, bainu eder bat hartzeko. Arroketan amarrekin jolasteko ere, ez dago ondartzara joan beharrik. Enteratuko zineten, ez da? Asteburu honetan, karramarroz bete da zarautz. Letren eta literaturaren itsasoak alde zahar osoa hartu du. Preskatu ederra hartu dugu metafora aliterazio eta pertsonifikazioz jositako olatu aparretan. Literaturian. Zemalen, zu izan altzara literaturian? Bai, bueno, jutekoan itzan, baina badakizu, literatura euskeraz. Azkenian lagunak inpote batzuk hartzea junitzen, eta badakizu, hor bai idazte dela historio politak. Lutxo Egiak inauguratu zuen literaturia. Ondoren izan zen, Sugarrimende liburuan oinarritutako ikuskizun dramatizatua. Dramatizatu eta dramatikoa. Gure herriaren historia humilatu eta odolduaren kronika gordina bilduzelako bertan. Izan ziren asteburuan bestelako ondartza eta itsasgorak ere. Mahai inguruak, liburu aurkezpenak eta azoka, bekatorosak, ibilaldi dramatizatua, oraindik orain oraingoz eta beste gauza pila bat. Ze Mikel, zu bazeneken hainbeste euskal autore eta ekoizle bazirela? Nola jakingoet ba? Euskerazko hitz potolo hoiek irakurtzia ja zaila ite zaiteta. Asisko Urmenetaren Sugarrimende, hori gaztelera zehongoa, ez? Bueno, alare Durangoko azokan ikusiko dugu elkar. Literaturia saiatzen da esplikatzen, ez dela dena Durangon hasten eta bukatzen. Soilik euskeraz eta euskeratik sortutako literaturak behar duelako modelo bat, herri bat, babes bat eta itzal bat gure literaturak itzal handiagoa izan dezan. Euskal literaturak oso osasun ona dauka. Larretako jogurrak edukita, ez dago beti Lidlera joan beharrik bio jogurrak erostera. Euskal literaturak idazle bikainak ditu eta obra hobeak. Ez dadila abentura bakar bat ere, itzal artean galdu. Blah!